politikoa eta gertukoa batez ere beti izan da kantu gai, eta orduan presoekin lotutako tematika oso presente egon da. Bersolaritzan, berso saioetan, gaia jarritakoetan bai, norberak eramandako libreko berso afari bazkarietan ere eta dispersioa, berso gai gertuko izan da, eta maiz guk nahi baino presentzia handiagoa izan duena, bai senidei gertatu zaizkienengatik, edo bestela preso bat beren etxetik urrun eta hainbeste urte bete dituelakoa egon delako herrira joaterakoan gu bersotara, eta orduan beti da gai bat, beti esan izan duguna azken aldiz kantatzen diogun gai honi, eta uste dut zenbat aldiz esan diogun horri hainbeste aldiz berriz kantatzea tokatu zaigula oraingoz, eta orduan beti azkeneko aldiz kantatu nahi genioken gai bat, baina beti bueltan etortzen zaiguna horixe izan da pixka dispersioa gure berso gintzan edo berso munduan. Berso gintzan, bersolaritzan oroar nahiko presente daun gai bat dala eta ez dala harritzeko, gure Euskal Herri hau txikile dala, azkenin bersolaritza badala herri mugimendutik oso gertu daun esparru bat, herri mugimendu kantolatzen ditun gauza edo ekintza askotan hartzen dula parte, eta egoerak dispertsioen ondorituek sortzen dituen egoera hauek nahiko gertutiken ezagutu eta hainbat alditan pairatu egin behar izan ditugula, ze oso gertuko jendieto gauzaigulako horren ondorioz kondena luzietan batzuk espetxe barruen eta bestiek errepidetan bizi behar izan dutenak. 4.000 kilometro zabalda, 4 metro kuadroko ziega, sartu dituzte anaiak amak, lengusua eta izeba. Naizta berriro joango garen bisitara espetxera, dispersioa oraintxe doa 20 urte betetzera, aski kondena izan da eta itzul dadila etxera.